Arratsalde on danoi, eta ongi etorri azaroan 27ko osoko bilkura. Gaurkoan gai zerrendan 9 puntu. Lehenengoakin hasiko gea, urriko 30ko udalbatzaren ohiko osoko bilkurako akta, zehose aldatzeko aurre egingo dugu orduan. Bigarren puntuan, batetik 2025ko urriko alkate, hirigintza eta jendarteko alorretako ebazpenak. Alkate ebazpenak 380-tik 410, 21 ebazpen desberdin. Hirigintzakoak 154-tik 173-ra 20 ebazpen. Eta jendartekoak 124-tik 128-ra 15 ebazpen. Zehose? Jon? Nigo? Ez? Bale. Aurre egingo dugu orduan, 2025ko ekitaldiko berankortasun txostena, 3. hiruilekua, oantxe bixaldu zazue, pixkat behan du, ez gea kontura ez deula erantzi hor deialdisakin batea. Beti bezala emango dute hola pixkat azaletikan azalpenak, eta gero ikusten baldin badeu, irakurtzen dezuenean txostena ikusten baldin badeu zehoz berez isa dauela, urrengo ogasun batzordian tratatuko dugu. 3. hiruhilabetean udalak 2.089.269 euro eta 75 sentimo erabili ditu 815 faktura ordaintzen. Hortikan 188,56, hau da 2.889.269 euro eta 75 sentimo 30 eguneko epian ordaindu dira 823 fakturatan banatuta. Eta 1,1,44, 14.825 euro, 12 fakturatan banatuta, 30 egunetikan, 40 egunea bitxartian. Dalen esan bezala, txostena eskura dakazuenean, da zehose ikusten dezuenean, azaltzeko bezala, ogasun batzordian azalduko dugu. Bigarren puntuko 3. azpiatalakin, udal jardueraren kudeaketako beste zenbait egintza. Nik 4 gauza ditut horra aipatzeko, batetikan gaztainetako igogailua azaruan 14an jarri zen martxan, badakigu atzerapenakin jundala, arazo desberdinak egon dialako, baina azkenian Jose Maria Altzibar eta Gaztaineta auzoak lotuta gelditzen dira bi igogailukin. Inbertsioa 555.433 eurokoa izan da, eta hortikan 156ko diru laguntzegia lortu gendun, 307.188 euro. Zu detektagailuak, 80 urtetik gorakoentzat, iaz hasi ginen zerbitzu hau eskaintzen, eta iaz hartzaileen zerrenda 254 etxe bizitzakoa izan zen, eta horietatikan, arazoi desberdina itxio, 159 pertsonak, 165 parte hartzea erabaki zeuen, eta zerbitzuan onuradunak bihurtu zian. Aurtengo alta berrixak 23 izan dira, 80 urte bete deuenen artian, egoki ikusi izan deuenak eta onartu deuenak, eta aurreko iaz jarritxako 153 etxetan emanda mantenu zerbitzua. Guztira, oan gaur egunean, 166 etxe bizitza erabiltzaile edo zerbitzuan. Zerbitzu honekin lotutako diru kopuruak dira, aurreko urtean 16.843 euro beharra nabil. Eta aurten 16.157 euro. Guztira, 32.990ko inbertsioa izan da. Daurrengo urtetan jarraitzuko dugu. 3. auzoz-auzoko bilerak egin dira, azaruan 20an, 22an, 24an. 5. urtea da formato gontan etxen diana, eta valorazio positiboa etxen dugu. Egisa da, berta etortzen dianak ez diala asko, baina beste aukera batzuk ematen ditugulako ere. Aurretikan ematen dugu aukeria bai buzoietatik eta bai online bixaltzeko galderak, iradaukizunak, kexak eta bar. Eta gero zuzenian YouTubetikan ikusten dozenak ere aukeria eukitzen dugu txaten bitxartez beuren ekarpenak eta etxeko. Baina, guk uste aberazgarria izaten dela danontzat, ze batetikan herritxarrak zertan gabiltzan eta enteratzen dira ere, ze batzutan hor
beurak jartzen dauen kejakin da ekarpenakin odana alakoa gure proiektu batzuk ere azaltzen ditugu. Eta bueno, hori beurentzat aberasgarria ikusten dugu, eta geuk ere askotan konturatzen ez gean gauzakin hortxe jakinarazten digute, eta guretzat ere oso aberasgarria izaten da. Egisa da, linea berdek egunerokotasun hortan badakala asko erabiltzen dela, eta ondo ez dozen gauza asko hortikan jasotzen ditugula. Orduan, lehen igual auzoko hortan, keja geixo eta iradukezon geixo egoten zian, baina linea berde horrek pixkaten doana da auzoko hortan gitxio egotia. Baina ala ere esan deten bezala oso positiboa eta berazgarria da nontzat. Eta azkenan ere aldetik, dikian obran aurkezpena. Bueno, dakizuen bezala 2024an udalak Mutrikun etorkizuneko hondartza eta portu eremuaz herritarrekin gogoeta jarri zoan martxan. Aztiker bide lagun hartuta burutu gendun prozesua eta fase desberdinetan banatuta eramantzan aurrea. Lehenengo fasean 3 alderdixon eta gaixakin lotura zuzena daken elkarte eta taldiakin bilerak eintzean, eta obraren ardura dakan Eusko Jaurlaritzako portu eta itsasgaietako zuzendarixai gurekin bilera itxeko eskaeria bisaldu zakon. Eskaeria onartu zoan eta bilera hortara zuzendarixa bea eta sailburu ordia etorri zian. Orduan, uste handikan ez zala sailburu ordia, handikan gitxira uste izan zala bere izendapena, eta zuzendarixa ere izendatu berri zan. Gure aldetik, udalak martxa jarri bihartzoan gogoeta horren berri eman zien Jaurlaritzako arduradunei, eta Jaurlaritzak dikeko obrari buruz esku artean sakana guri azaltzia eskatu zakuen. Bilera iazko iraian eintzan eta hortik aurrea beuren proiektuko zehaztasunak ematen juntzian. Zehaztasun horien berri lehen aipatutako taldiai eman zixeun eta prentza oharra atea gendun 3 alderdixon izenien. Gerora, herritxarren artean zabaldu gendun galdeketa bat, hori beste fase bat izan zen. Galdeketa horren emaitzak Zabielen aurkeztu gendu zen, maiatzak 5an, eta orduan esan gendun Jaurlaritzako arduradunak preso zela, behin proiektu definitiboa esku artean zakenian, herritxarrei aurkezteko hemen zuzenian Mutrikun. Denboria pasada, uda tartian eta asko insistitzu ostian, bixar izango da aurkezpena atzaldeko 7etan udaletxian. Goizian, portuko kontseilua izango dugu eta bilera horretan aurkeztuko digute 3 alderdixoi eta arratzaldian herrixai. Orduan, dano gonbidauta aurkezpen horta. Nire aldetik besteik ez, Aitor. Bueno, kaixo, atzalde hon danoi. Kirolakin hasiko gea, esan eskola kirolaren plan estrategikoa indala, plan estrategiko hau burutzen eta garatzen nibelea azken urtiak, eta behin esan bezala ja plan estrategiko hau da. Plan estrategikoa hezkuntza eta kirol taldiei partekatu zaie eta gustatu zaie plana. Orduan, plan horretan, umie eta kirola ipintzen digu estrategiaren erdigunean. Plan estrategiko hau esangora urrengo 4 urterako. Esan ere, abenduan 12an, urtero ezela kirol gala engo deu, eta urten kirol gala udaletxian engora. Erritxardano, gonbidatuta kirol gala honeta. Garapenai lotuta, azkenengo plenoan esan bezala, bono kanpaina martxan ipin izan, 1350 bono ipini ginen martxan eta denak banatu zian edo saldu zian. Hortikan, 19 bono ez di erabili, 575 euro, baina azken nian lortu nahi zana lortu da. 18 egunetan gutxienez 39.925 euroko inpaktu ekonomiko bat, diru sarrera bat eukitzia Mutrikuko merkataritzan. Baitxere esan, komenduko obrai lotuta, komenduko museoa ejekutatzeko lizitazioa martxan dagoela, eta datorren astean aurrikusten da, ejekuzio hau adjudikatzia.
Azkenengo batzarrian, bai komentau zan, bai obra batzuk pendiente oso zena, da lehentasunak ere, lehentasun bezala markatze zen Zubiaga plazako Eurixe etxendonian zela urakin betetzen dan eta inundatu etxen dan. Esan, juntzan aurten, otsailian ekintza baten zala Zubiago plazan, uste eta azkenengo hilabetetan ikusi zuela, da azkenengo honetan, endoan euri jasadanakin, Zubiaga plaza ez dela inundatu. Ez ginen nahi horren berririk eman nahi, porque azken finean, ekintza baten zan, azterketa baten da gero, hor barekigu proiektu handi badola, ez da izen badirukua, baina askotan, azterketa on bat egin da gero, ez da gaztau bihar, ez da gaztau bihar horren beste diru problema bat resolbitzeko. Orduan, esan bezala, otsailian azterketa baten zan, atzalde bateko lana izan zan, ekintza bat martxan ipintzia hor, eta baina arte hori ez dugu esan, porque nahi ginen ikusi, ekintza horre funtzionatzen doan ala ez. Ikusitza, azkenengo euri jazak, Zubiago plaza, ez da inundatu, eta lekero esan, ekintza guain arte balixo doala. Honekin lot, beste kontu bat, eta bukatzeko, herribideak. Herribideak, Laranga auzoa eta San Juanera dijuan herribidea ere konpondu da. Lehenengo fazia esango zen Kamino Generaletikan, Busoi eta dijuan bidea, hori da azkenian bide generala, bai Larangakoak eta San Juanekuak erabiltzen duen bidea. Hori, horko zulodanak partxeatu eta konpondu dira. Eskumineda dijuan bidea, Ametsa, San Juan, Pikua, horra dijuan bidea dana asfaltatu da, berritxuen da, eta ezkerrera dijuan bidea, Laranga auzoa dijuan bidea, hor zauan badena kenduen da. Eta beste herribidea konpondu dana, da Santa Helenatikan Kurpitza dijuan herribidea. Santa Helenatikan Kurpitza dijuan herribidea, hori ere segurtasun eza hunditza zauan, Eurixe etxesoanian kotxiak irrizt eta ezin altzauti biltze zian, orduan herribide hori ere konponduta bukatzutat ematen dugu. Atzalde ondan hoi, nik komentatzeko pixkat gazteria arlotikan, hazigea gaztien lokalan inguruan lanketatxo bat etxen, egin duguna izan da 6 hilabeteko plan txiki bat pixka bat diseinatu, eta plana azken finean da pixkat bizikidetziai eta erantzunkizunai garrantzia emateko. Nahi dana da goztian lokalan inguruan sortzen dian bizikidetza arazuak eta gatazka horrek saiestia, eta ere bain nahi da pixkat gaztien lokal horren jabiekin ere bai nola baitxeko hartu eman bat euki eta pixka bat eurakin lankidetza bat lortu. Lau fase izango zian planak eukiko zitsunak, lau fase honek urrengoko gazteria batzordian azalduko ditugu, baina lehenengo faseakin hastia erabaki ginen pixkat herriko gune batzutan baia pixkat arazua handitzen hasitza daualako lokal batzuekin. Lehenengoko fasea hala ere bakarrikan da gaztien lokalen erregistrua eguneratzia. Berez ordenantza bat do gaztien lokalak erregulatzen dituna eta ordenantza horrek eskatzen doan nekutako gauza bat da gaztien lokalak erregistrauta hon behar diala, eta orduan egin dana da lehenengo fase honetan hori eskatu bai gazte erabiltzaileei eta baitxa ere lokal horretako jabiei. Orduan, fase horretan hasi gea, fase honetan egongo gea hilabete hontan, eta horita gero ikusiko dugu berre erantzuna zein dan, eta hurrengo fasetara pasatuko gea. Beste inok ez badakaize, 3. puntuakin jarraitzuko dugu.
Administrazio publikoen zerbitzupeko langileen bateraezintasunari buruzko 53/1984 legearen baitako bateragarritasun aitortza eskaera. Urriko 23ko gobernantza batzordean landu zan gaixa eta batzordean aldeko irizpena eman zakon, baina plenoak onartu behar dugu. Udal arkitektuak 53/1984 legearen baitxako administrazio publikoen zerbitzupeko langileen bateragarritasun aitortza eskaera intzoan eta idazkarixak ez dugu arazoik ikusi. Arkitektuen artean ohikoa izaten da bere kontu ere lan eitxia eta arazoak ekiditzeko bateragarritasun aitortza etxia komeni da. Orduan, gure udaleko arkitektuak udalian lan etxendoan bitxartian ezin izango ditu mutrikuko proiektu pribatuak aurrera eraman bere kabuz. Da orduan hortako izaten dago. Ez dakit honekin zehoza badakazuen esateko joan. Ez zinigo, ez. Bozka hauen godeu orduan. Administrazio publikoen zerbitzupeko langilearen bateraezintasunari buruzko 53/1984 legearen baitako bateragarritasun aitortza eskaeraren aldeko bozkak. Aho batez. Aurra jarraitzuko deu, 4. puntua, Mutrikuko udala eta Klik Mutrikuko energia berriztagarrien komunitatearen elkarlanerako hitzarmena, Goizeko Izarrako ikastola, eraikineko jolasleku estalkiaren lagapena, plaka fotovoltaikoak jartzeko. Gai hau ere azaroak 5ko ekologia batzordean landu zan, eta danok dakazue hitzarmena. Badakizue Klik energia berriztagarrien komunitatea sortu dela herrixan, eta udalak sustatutako ekimen badala, eta udala bea, kooperatiba hortako kidia izango dela. Komunitatearen helburu nagusienetako bat, herritarrei ingurumen onurak ematia da, eta udalerriko etxe bizitza edota zerbitzuentzat energia berriztagarrien ekoizpena eta kontsumoa kolektibizatzea, udalerriko energia eraginkortasuna hobetzeko eta karbono dioxido isurketak murrizteko. Baitxa, energia elektrikoaren kontsumoari dagozkion kostuak alden eta neurrixan murriztia ere. Kooperatiba honek, autokontsumo kolektiborako energia sortzeko eguzki plaka fotovoltaikoak instalatzea biharrezkoa da, eta hortako plaka horrek herriko leku batian jarri behar dira. Lur berrixak eta berdiak erabili biharrian, eraikitza dozen instalazioak aprobetxatuta, ikastolako beko jolaslekuko teiatuan o estalkixan plaka fotovoltaikoak jarriko dira. Gipuzkoako Foru Aldundiak hartu dugu bere gain kostuaren 100%. Hitzarmenean jasotzen dian puntu garrantzitsuenak, esango neuke honek diala. Udalana dan ikastolako jolasleku estalkia 25 urterako doainik lagatzea, eta 2 aldiak ados egonezkeo, beste 5 urte ere luzatzea bat, 30 urte. Udala bea bazkide kontsumitzailea izatia. Udalaren ardura da eremua egoera honian eta txukun mantentzia. Eta komunitateak plaken mantenua bere gain hartuko deu, eta erantzunkizun zibileko aseguru poliza izan beharko deue, kaltiak egongo balia, haiek estaltzeko. Ez dakit, badakazuen, nik uste batzordean nahiko landutako gaixa dela. Bai, Inigo. Aipamen txiki bakarrik. Bai. Etorkizuniko paroena, opa digugu, Klik, esfortzu handia daude egiten, hortaz abatzen geha, eta helburuakin ziaro bat egiten dugu, alkatesak azaldu duen bezala, lagapenaren inguruan bakarrik udalak toki publikoen lagapena, ados gaude guztea, baina lagapenaren baldintzak, pizkate baldintza, kanpoko baldintza, ez dakit, ez zatu okurritzen momentu honetan, baina sortuko balia, errebertigarri izatea, publikotasunaren izenean nago izketan. Hau da, azken india toki publikoak, eta hor badakit lagapena dela, dago epe bat ipinitza, eta gero luzapen bat, baina ez dakit, nolako egoera sortuko balitz, non udalak beharko lukeen espazio hori beste erabilpen baterako edo eta beste proiektu baterako, aukera hori eukitzea. Osea,
administrazio publikoa gu gainen neinean, eta toki publiko bateaz gainen, hori bizkat zaintzea, hori da gure Carmen bakarra. Ez do jasota, baina hori hitzarmenean. Ez do jasota. Ez do jasota, eta ze eskatzen duzu, jasotzia hori hitzarmenean? Ez dakit, nolanahi, udalak ukitzia tresna batzuk, malgotasun bat, edo eskumen batzuk, non, baldintzak, zeharkako baldintza batzu sortuko balia, lagapenaren kondizioak, igual, zakigu zergatik, baina aldatu behar izan badia, aldateko gaitasun eukizea. Eta badakigu hau, ez da honen helburua dela, alkatesak azaldu duen bezala. Esfortzu kolektiboaten bilakaera. Baina, hori jasotzeko. Bai. Gauza bat, hitzarmenean pintzen dago baldintza batzuta zepinitxe horrez. Gauzak esparize jarraitzen ondo gauzak, hori berton bera gelditzen dela, ez? Hori amendartute hitzarmenin bai. Hori kondizionatara. Guk ez dut emoten gagoetan marrurtian, sino bixon arteko akordo baten jarraitzen marau. Bestelan, amendaz baldintzak. Hori jatzen da, dulauta, ez? Ondo lotutera hori. Bide patrimonio generale arabera, eta ley de los bienes de recuperatu dezakero zein momentutan. Hitzarmenen gainetik, bale. Ez, gu bakar-bakarka motzian esan, honen alde gozela, iruditzako energia berriztagarrien inguruan, arloan, aurre pausoak eman behar deula, danok osatzeatuta gabiltzela, eta, zentzu honetan ematen dian pausuak, ongi etorrixak. Eta baina badakiku, beste hainbat alternatiba baino, ez dakit, impacto gutxiokoa, eta, ez dakiku, gero benetan zenbat energia sortu izango da honekin, baina, behintzat probatzia, eta aurre pausuak ematia, hau bezalako ekimen geixo behar ditugula, osake, guzti izatoz. Bai, nik uste, taldia hasi da martxan, topian dabil gainea, danak nik uste ilusioa hundixakin dabiltzela, eta badake buruan ere espazio geixo, plakak jartzeko, orduan, ikusiko dugu. Zertan gelditzen da, baina, itxura oso honeko taldia da. Bozka bengo dugu orduan. Mutrikuko udala eta klik Mutrikuko energia berriztagarrien komunitatearen elkarlanerako hitzarmenaren aldeko bozkak. Hau batez, hau ere. Eta bosgarren puntuan, 2026 ekitaldiko ordenantza fiskalen aldaketa. Inar? Dakizu bezala urrian behatziko ezoiko udalbatzan ordenantza fiskalan hasierako onarpena eman genion, hemen boskaketa eramantzan onartu zen, eta behin hori egin da gero 30 egunetan jendaurrean jarri berri izatea, norbaitek alegazio bato ikusten badugu zerbait alegatzeko. Printzipioz alegazioik ez baldin badago onartuta atzematea eta ez da udalbatza berriz ekartzen gaia, baina kontua da alegazio agiri bat aurkeztu dela, eta horregatik, honi erantzun bat eman behar zaionez, berriz ekarri behar dugu gaia gaurkoan udalbatza honta. Ogasun batzordian landu zan hau, eta idazkaritzatik jaso gerun alegazioari erantzun proposamen bat. Proposamenean aipatzezan, alegazio orokor bat izan dela, ez dela Mutrikun alegatu bakarrik, baizik eta hainbat udali igorri zaiola argumentazio berdin-berdina, orokortasun batian egin jakoa dela. Gero alegazioak aurkezteko foru arauak interes bat izatia frogatu beharra eskatzen dula, hau da, alegazioa ingoun pertsonako taldiak interes bat eduki behar du gaian inguruan, eta gure kasuan, eta gure kasuan behintzat, alegazioak aurkeztu dituenak ez du inungo interesik frogatu gure ordenantzan aldaketak edo alegazioak sartzeko. Beraz, idazkaritzatikan alegazioaren tramiteera ez onartzia proposatzen du, eta arrazoi horregatik ez dio bere edukita argumentazioei
aztertu beharrik ez dela aztertu behar aipatzen digu, proposatzen digu. Ondorioz, udalbatzara dakarkigu berriro gaia, boskatzea, eta boskakin batea ondorengo puntu hauek dijoazte. Alde batetik Angel Jose Cervantes Martin jaunak tartekaturiko alegazioa tramidea ez onartzea. Gero 2025ko urrian 9 udalbatzak onarturiko 2026 ekitaldiko ordenantza fiskalen aldaketa onartzea, eta azkenik ordenantza fiskalen aldaketa testu osua argitaratzea. Orduan hori izango litzateke boskatzea guazena. Jon, zehose? Bai, ez guk ere ontzat ematen deula alegazio hori atzea botatzea. Inarrek esan den bezala, Toledoko enpresa bada, bokatu enpresa bada, eta besteren bat ere bai, bi enpresa uste dabiltzela, estatu mailako bi enpresa Euskal Herriko herri ezberdinetako ekimen desberdinei rekursoa jartzen, bai hirigintza aldaketai, bai aurrekontu proiektuai, bai ordenantzai, bai, eta azkenean helburu bakarra da Euskal Administrazioen udalen lana oztopatzea, eta uste horrek kasuik ez dizolen behar. Jakin badakigu behintzat atzetik enpresa handi badabilela, ez dakiz interesekin helburukin, baina gure udaletxe guztion lana oztopatu nahi izan, eta honek alde batea laga, eta ez etzen ban, eta gure ordenantzakin aurrera jarraitzu behar deula. Inigo? Ez. Bale. Boska bongo dugu orduan. 2026 ekitaldiko ordenantza fiskalen aldaketaren aldeko boskak. Hau batez, hau ere. Seigarren puntuan, osoko bilkuraren egutegi aldaketa. Gehien bat abenduko ohiko udalbatza etxeko eguna, berez 25 izango litzake, natibitxate eguna, eta proposatzen dugu, urrengo astea pasatu gabe oporrak diala eta ez diala, eta jai egun berezixak izaten dira, eta orduan aurreatzia abenduan 22 astelena izango dela. Danokin engen du nire konsultia, jakitzeko hialtzen duen, da, eskua zan. Orduan hori da, guk ekartzen duen proposamena. Bai. Egutegi aldaketa honen aldeko boskak. Hau batez. 7. puntua, mozioa. Azaruak 25, indarkeria matxistaren aurkako nazioarteko eguna adierazpena. Naia, nahizunean. Azaroaren 25ean, emakumeen kontrako indarkeria mota guztien aurka gaudela berretsi nahi dugu. Egun honek gogorarazten digu oraindik ere ezinbestekoa dela bizitza aske, seguru eta burujabeak eraikitzeko lanean jarraitzea. Indarkeria matxista ez da arazo individual bat, gizarte osoa zeharkatzen duen egiturazko arazo sozial bat da, eta beraz, guztion ardura da horri aurre egitea. Azken hilabeteetan gertatutako erailketa matxistek, tartean zarautzen jasotakoa, agerian uzten dute emakumeen aurkako indarkeria biziri dagoela gure inguruan ere. Mutrikun, 2025ean, 6 espediente ireki dira indarkeria matxistagatik, eta une honetan guztira 15 daude martxan. Horietatik 5, babes agindupean daude. Datu horiek erakusten dute gure herrian ere indarkeria matxistaren aurkako prebentzio, arreta eta erreparazio lanak indartu behar ditugula. Uste dugu indarkeria matxistaren aurkako borroka ikuspegi feministatik egin behar dela, prebentzioan, arretan eta erreparazioan sakonduz, eta horretarako beharrezko baliabide ekonomiko, tekniko eta giza baliabideak jarriko ditugu. Gure konpromisoak hauek dira. Biktimen eskubideak eta beharrak gure jardunaren erdigunean jartzea. Eraso matxisten aurrean salaketa publikorako protokoloa egonkortu eta ebaluatzea. Sentsibilizazio, prestakuntza eta erreparazio ekimenak sustatzea. Mugimendu feministarekin eta jai batzordearekin batera garatu dugun jai eta aisialdi eremuetarako protokoloa aurrera eramatea. Bigarren berdintasun plana modu parte hartzailean garatzea, EAEko 2030 estrategiaren ardatzetan oinarrituta. Hezkidetza proiektua indartzea ikastetxeekin batera. Emakumeen ahalduntzea eta parte hartze sozial eta politikoa sustatzea, lotune eskola feminista bultzatuz. LGTBI+ diagnostiko osatzea eta herri eraldaketarako neurriak abian jartzea. Aholkularitza juridiko feministaren doako zerbitzua eskaintzea. Berdintasun saila eta feminismo arloko baliabideak sendotzea.
Amaitzeko, bat egiten dugu mugimendu feminista deitutako mobilizazioekin, eta herritarrei dei egiten diegu gurekin batera parte hartzera, indarkeria matxistarik gabeko mutriku bat eraikitzeko bidean. Jon, zehose? Ez, bakarrik esan bai hau eta bai urrengo puntuko mozio ere, batzordeen adostuak izan diala, orduan, bisakin guztiz ados gozela, osak ez dakau gehiago gehitzeko. Inigo? Berdin. Vale. Ez dakau. Oso ondo. Bueno, azaruak 25, indarkeria matxistaren aurkako nazioarteko eguna adierazpenaren aldeko bozkak, hau batez. Eta azkenengo puntuan, abenduak 3 Euskararen nazioarteko eguna adierazpena. Saioa. Hau esateu adierazpen instituzionalak, Euskara zugan, nigan, gugan. Euskarak bide luzea egin du, luzeena agian Europa zaharrean. Eta hala ere bere bidea ez da amaitu, bizirik dirau. Zein da sekretua, zein indar, zein ilusio izan da gure hizkuntza gaur arte ekarri duena, milaka urte, milaka pertsona, milaka amets eta ahalegin. Norbanakoen indar isilak, belaunaldiz belaunaldi, gure hizkuntza zaharra gazte bihurtu du. Debekuen aurrean eutsi genuen, isilaraztearen aurrean hitza berreskuratu genuen. Euskara gure zaharren hizkuntza izatetik, gazteen hizkuntza izatera pasada. Argi izpi berri hauekin marraztuko dugu etorkizuna. Euskararentzat aukera berriak zabalik daude. Hasi eta berritu dadin lanean ari gara. Bizigaren mundu nahasi eta aldakor honek, ordea, zaildu egiten du komunitatearen indarra eta zentzua. Hiztun komunitatea ez da berez mantentzen, zaindu elikatu eta piztu egin behar da. Horregatik, unea da. Euskararen erabilerarako eta transmisiorako bide berriak jorratzeko unea. Aisialditik lan munduraino eta norbanakotik erakundeetaraino euskaraz hitz egiteko gune erosoak sortzeko unea. Belaunaldi berrien artean euskararen transmisioa indartzeko unea. Euskararen ezagutza zabaltzeko unea. Erabilera sustatzen duten ingurune biziak zaindu eta berriak irabazteko unea. Indarrak bildu eta urrats berriak eta ausartzak egiteko unea. Asko dugu egiteko, badugu zer hobetu, eta prest gaude. Euskaraz dakiten eta oraindik ez dakitenekin batera, elkarrekin egiteko. Eskerrik beroena urte luzez euskara bizi, euskaraz bizi eta biziarazi dutenei. Zuen lan isilak ekarri gaitu honaino, eta etorkizunak oraindik ere zuen beharra du. Pozetik, atxikimendutik, ilusioz eta emozio positiboetatik abiatuta euskarari distira emateko eta euskara guztion hizkuntza bihurtzeko. Euskara da, guztiontzat da. Euskara ezagutzen ez dutenentzat ere ate berri bat da. Batzen gaituen hizkuntza bat, elkar ulertzeko gonbidapen bat. Mundu berri bat irekitzen zaio euskarari, eta euskararekin edonori. Ate berriak zabaldu eta lurzoru berriak landuko ditugu, denon artean. Hasi emankorragoak ditugu lur berria ereiteko. Atzeak erakutz diezagula aurrean nola dantzatu. Norberetik hasita egingo dugu bidea, guztion baitan baitago euskararen jauzia. Zugan, nigan, gugan. 2025ko euskararen eguna gugandik abiatuta, ondorengo konpromiso hauek hartzen ditu Mutrikuko udalak. 1. Udal politiketan euskara erdigunean jartzea. 2. Hizkuntza politikan atzera urratsik ez egitea. Eta 3. Euskarak behar duen jauzian udalari dagokiona egitea, eta horretarako bitartekoak jartzea. Eskerrik asko saioa. Suposatzet, lehen esan dezuen bezala, landuta dauala batzordetan. Abenduak 3 Euskararen nazioarteko eguna adierazpenaren aldeko bozkak. Hau batez. Eta azkenengo puntua erregu galderak. Lehen gauza bat astu zat esatia, eta aurrekontuakin hasitzagoz, ikusten ja sarrerak, eta geure artean ere pixkat gastuak eta ikusten, da ekarpenak eta baldin badakazue, hasi zaitxezte igual, ekarpenak eitzen. Jon, baten batek, oan erregu galderatan zehose, Inigo? Bai. Bai, barkatu. Batetik, alkatesak aipatu du hasieran,
portuko dikearen luzapenerako proiektuaren berri. Batetik, azaldu nahi du posten garela aurkezpena Mutriko herria etortzea, udal kontseiluarekin bate egitea. Hori pozgarria da, behin azkenean etorri diala, beste insistitu ondoren, eta hori, berri ona da. Eta honekin batera guk, gonbidatzen ditugu alduten herritar gehienak, bertara hurbiltzea, atzaldean egingo duten aurkezpenera. Gu gure partetikan, gure balerazio azkar bat gitu nahiko genioke, proiektu honen inguruan, azalduko den proiektuaren inguruan. Oraindikan ez dakigun zehaztapenak ezagutzen ez ditugun zehaztapen gehienak ezagutzen ez ditugun proiektu honetan. Batetik egon gara zain hainbeste hilabete aurkezpen honetako, itxuraz zerbait prestatzen zeunden, ingurumenarekin loturiko tramitazio bat edo ez dugu honen konstataziorik, baina direla, gure partetik genukan itxaropen apur bat, azken proiektua beste modu batera etorriko litzakeen, baina tamalez, gure ikuspuntutikan, esango dut, berriro ere, ez da hola izan, ez? Azkenean dikea luzatu egingo da. Luzapen honetan, erabiltzen dira hainbeste hitz, guretzako eufemismo hutzak diazenak, bukatu, finkatu, egokitu, errefortzatu, baina gure buruan, etortzen zaigun hitz bakarra da luzatu hitza. Usten dugu proiektu hau ja erabakita zegoela, aspaldi, eta aurrekontu bateri lotuta zegoela. Usten dugu, zenbat, metrokontua, zenbat zeunden aurrekontuekin, zeunden diruakin, 11 milioi euro, kasu honetan, zenbat metro alitezkeen egin, eta gure ikuspuntutan, aspaldi erabakita zegoen gai hau ez diala desbideratu. Portuko zuzendaritzatik ez diala desbideratu eta bere bidean jarraitu dutela. Ez dugu konpartitzen aldaketa klimatikoaren argumentua, gure ustez aitzaki hutsa dela, eta emango digute bixar, bai kontseiluan eta bai atzaldean azalpen guztiak, baina gure barruan sentitzen dugu ez dela kontutan eduki. Ez, erreferendumna aurretik egin zen erreferendumaren emaitza, ez da partaidetza prozesuaren emaitzak ere. Hau da, zegoela adestasun gehiengo bat, dikea bere baitan usteari. Dikea bere baitan ustearen barruan, dudari gabe, matexazio pila bat egon daitezke, bakoitzak bere modura ulertuko du, baina gu modu bakar baten ulertzen dugu. Dikea bere baitan ustearen konpromisua. Eta, hau zen gure hausnarketa. Bixar ikusiko dugu zelan jungo dan, kontseilua eta arratzaldeko aurkezpena. Barkatu. Erantzutea beste punto bat. Esan. Beste punto bat. Ez, baina beste punto bada. Hau eskari bada. Eskari bat. Bigarrena da, bere momentuan, idazkariak bere inhibizioa azaldu zuen modu formal baten, alderdi danei eta udaleko ordezkari danei, Mutriko naturtaldeak zer ikusia zakoen gaietan inhibitu egingo zala. Modu formal baten aurkeztuta dago eta onartuta dago. Gundai duguna jakinea beste modurik egonaldian erantzunak jasotzeko. Dakau errekurtso bat, azkiagaren kontuan, eta gustatuko leitzaigu bentsat ikertzea egon daitezkeen beste bideren bat, guk errespetatzen dugu idazkarien erabakia,
baina nahiko genuke udalaren partetik, erantzun hori, errekurtsoen erantzuna eukitza, modu baten edo bestean. Portukoa guk dakiguna da zeue dakizuen berdina, eta dana joakingo dugu bixar zertan datzan proiektua, eta ikusiko dugu orduan, baloratuko dugu. Guk arrezkeo zuzendari jakin da egon ginanetikan, ez dugu ize berriri jakin, ez oain da ez lehen, sekula ez dugu jakin udalak ize. Askotan esan izan da udalak bazakixala eta eskutuan euki deula, eta ez oain, ez lehen, eta ez oain. Eta, bixar jakingo dugu zein dan proiektua. Eta, eskaera horri ikusiko dugu. Eta berre, badauzen beste aukera batzuk. Jon, bai. Enda, parkatu, Eta bigarrena, azkia aipatu zuna ezkiaga, haren erantzunan zain gaz. Ondiok, euren proposamena guk maigainen epini genuna, erantzunan zain gaz. Nik uste dut hori etorriko dizela, eta esango dabe, ze plan dakarren. Arrauzu zidazio markatzen da bena, ero esan genuen bezala, gune idugula, berdegune gixagoa, eta beste espazio batzuk edo. Bai, baina, kasu honetan alegazioai buruz dabil, alegazioai buruz, bai, orduan, bai. Bai, ez nagan izkaten txokaz moi, baina, zehose labor bada ere ez denek izan sartu nahi ez da baidan, baina portuan inguruan, dikian inguruan, aipatu zen gozo batzuk, nahiko pizka matizatu behintzat. Bat, bizar datoz, azalpenak ematea, Richard guztiei, asko insistitzu ondoren, hori azpimarratu dan ideia, eta nik esango nuke, talde hau sartu zanetikan, eskatu zakula, eta aziretikan baiet esan zeuela. Bai, hori bai, igual ez da argi gelditxu, nire aldetikan. Bai, esan zeuen baiet. Borondatia mutrikure etortzeko. Insistitzu deuna da, noiz, bai, igual ez dut ondo esan, bai, hori da. Atzeatu da nahi baino geixo, eta badakit deik ebilizatela eta hori, atzeatu da nahi baino geixo, baina nik uste euran asmoa zala mutrikure etortzia, gauza, lehenengo impacto ambientala, eta gauza horrek resolbitzu behar zeuen, eta bestetikan, pixkat gauzak lotuta zozenian. Erritxan aurkezpen batein, gauza lotu gabe, eta gero, igual aurrekotuntan ezin sartu, eta ezin obriain, ez? Nahi zegoen mutrikura azalpenak emate etorri, gauzak minimamente lotuta zozenian, da, nik uste hori da. Eta gero azken esan dezu haintzen, ez tegula sekula izajakin, nik uste zailburu ordea eta zuzendarisa mutrikura etorzanean, eta parte hartze prozesu hori ingendunean, eta eragilekin delkartu ginenean ere, hor eman zakula azalpen batzuk, oain bixar, gauza tekniko zehatzagok emango zakula, epiak, aurrekontuak, eta hori. Baina zein zan asmoa... Bai. Itxuraz, gaur ez nahi bate ondo azaltzen, ez noan nahi hori esan. Askotan, esan izan da, udalak bazakixan obri hasiko zala 2022an, eta horreitxi honabil, geixen bat. Hau, hasieratik handakigu, eta nik koldo goitiai asko dakat eskartzeko, lehengotikan gure bilera eskaeria onartu zeuelako, ez da geno izan gendu, iraian hasieran ustez eskaeria, eta handik 2-3 astea etorri zian, eta hori eskertzeko dakau, dudaigabe, eta hasieratik esan zeuen gainera herrisai aurkeztuko zixuela proiektua. Bai, neuk igual ez deta ondo esan, insistitzu deuna da, guk maiatzean aurkezpen hartan, galdeketaren aurkezpena intzanean esan genuen, seguruenez ekainean izango zala, espaldiman abiloker, ekainean esan izan, eta insistitzu deu, mesedez etorri zaitxeste, hori izan da, data hori jartzeko. Beurak oan dela, ez dakit fetxa, neuk ere, baina esan zeuen, Portu Kontseilua eingo gendula, asmoa zala lehen guri aurkeztia, 3 alderdixoi aurkeztia, eta gerora herrisai aurkeztia. Eta guk esan zixen favorez, gerora hori ez da isala izan, ez dakit noiz, alda izan, egun berdinean, aprobetxatu hemen sostela, eta hola ez da luzatuko zebestela, gero torriko zian gabonak, gero urte berrixa, gero eta luzatu ingo zan. Eta insistentzia horren ondorixoz, bixar atzaldian eukiko deu. Baina, bai dakaula, gisa da, koldo goitia, zuzendarixa kasu hontan, hasieratik esan zoala hori. Lehen esan detena, onartu zoan bileria, eta esan zoan, etorriko proiektua definitxuta zauanean, etorriko ziala herrira, eta hori eskartzeko dakau. Bai, hori nahi noan argitzia, guk ere esan behar dugu, urte guztionetan, hainbat zailburu orde, zuzendari, jende ezberdin pasatu dugu, eta harremanak danak ez errazak izan, eta informazioa lortzeko ere, egisa da, guk ere basufrutxu izan deula.
Eta legalde honetan ikuste talde berri honekin eta batez ere Koldokin, ostras, gauzak beste modu batean diozela, dakala herrira noiz etortzeko prestutasuna azalpenak emateko eta eskertzen dela gertutasun hori. Bai, eta hori nahi noa pixka bai, neuke igual ez dute ondo argitxu, baina bilera hura engendunean ere, aurkezpen bileria engendunean, nik sanoan, harremanak oso onak ziala, igartzen zala, ere, herri txiki bateko alkatia izan dakoa zala, eta harremanak asko erresten zoala, eta hori eskertzeko bagendukala. Bueno, nik esan, ez dakitxe, bea Koldo Goitia plenua da nik uste, baina oantxe de txuritx. Bai, oantxe de txuritx. Orduan, bueno, esan, bai, insistentzia hori, esan dara insistentzia, dano dakizuen ez, bai, fetxa bat ipintzeko. Bai, insistentzia fetxa bat ipintzeko. Eta dano dakigunez, oso importantia da, bea Koldo etortzi herrira, da beak esatia, da beak esplikatzia. Parte hartze prozesuan, lehenengo puntua, bai, esate zana, eta herritxarrak esate zegoena zan, komunikazio falta instituzioetatikan. Orduan, hori kontutan eukitza, bizar, Koldo be etortzia da proiektuaren berri esplikatzia nik uste dela ona, bai guretzako da bai herrixantzako. Eta beuruntzako ere bai. Horrez talako esaten bezala telefono roto erderaz esaten da, ez? Eta ero bigarrena, zerrengo dan, claro, esatia zerrengo dan, jakin gabe zerrengo dan, eta esan porko bandikan proiektu ez da aurketu hori ere pizkate peligrosua da. Orduan nik Inigo, Kainizek eta Jonek esaten duan bezala, mutriko ardan nahi gonbidatu, bizar etorri udaletxea, entzun zer dihua zen etxea, eta gero hori entzun da gero ekarpenak etxea. Besteik? Ez? Bueno. Orduan gaurko osoko bilkuria amaitzuko deu, da eskerrik asko danoi.